2023an, 2781 liburu argitaratu ziren. Aurreko urtean baino, 258 gehiago, ez hori bakarrik, 21. mendeko kopururik altuena da, 2008ko gailurraren gainetik. Hala ere, igoera honek badu azalpen bat. Santillana Zubia eta Edelbibes Ibaizabal argitaletxeek, bien artean, 254 titulu gehiago argitaratu dituzte. Eta gainera, horietatik 257 digitalak dira. Zer esan nahi du honek? Kopuru digitaletan, 258 titulu gehiago argitaratu direla, baina paperezkoan, analogikoan berriz, inprentetatik ateratakoetan, beherakada bat egon da. 197 titulu gutxiago. Aipa dezagun bestalde, nobedade berrargitalpen proportzioa, urteroko antzekoa da. 78,3 izan dira nobedade, eta 21,7 berrargitalpen. Nobedadeek lehen edizioak pikin bat gora egin du, 2022tik. Bestalde, azterketa tematikoa. Lehen esan dugunagatik argi dago, hezkuntza irakaskuntza liburuak oso gora egin duela. 1286 titulutaraino iritsi da. Ekoizpen osoaren 146,1. Horri gehitzen badiogu, haur eta gazteentzako 123,2. 647 titulu argitaratu direla, bien artean ia 170an gaude. Askotan esaten duguna. Haur gazteentzako 170 eta helduentzako 130 bakarrik. Azken datu aipagarri bat, helduen literaturari buruzkoa. Izan ere, 2022an 359 titulu izan ziren, eta 2023an 257 izan dira. 82 gutxiago. Produzio osoaren 9%an geratu da helduen literatura. Azken urteetan, 13-14an ibili denean. Bada beherakada eta ikusi beharko da aurrerantzean zer gertatzen den.